Eta, bueno, geho badakin Madriden ere bai, estena bat intzenula Marilyn Monroena, ez da? Nola bukatu zen, nola zan historia hori, a ber. Zeatek enteratzen zehazu gauza hauetaz? Una txoitxiki asko askateta. Bai. A ber, gauza izan zen... Bueno, kontain berdet, ez da? Vale. Naizuna. Gauza da, bueno, zita bat eukinun mutil batekin, Bai. gehun nintzen, eta, bueno, pues kaletik indoa zen, Arenal kaletik, eta ni, pues yo muy mona, ¿no? Como siempre. Gona... Vale. Gona bajantzi nun, Bai. eta, pues, nini joan, bueno, ez da... Bueno, total, segin guet, porque bestela, gonakin ni joan, eta mutila onduanakan, iba feliz, claro, mutila gaina guapua zan, oso gustoa... Gaina zan, mutil bat, bere atzetik denbora pizkat banebilen. No me hacía ni puto caso, egia esan. Eta ja, tak, harrapatu zen duen. Eta orduan esan zianian, baietz, esan hon, perfecto. Bueno, total, que oinez gindoa zela, Arenal kalian dao, pusketa bat, aizia teatzean azpitikan. Vale. Orduan, nini joan benekin, hitzeiten, porque ikustizun bezala, pues, desente hitzeiten, eta orduri baldin mano, get jo. Eta orduan, pues, horti pasatzeakoan, enitzan kontura, horti pasatzen egin jala, eta konak, ba... Gora. Eta ze gertatzea? Ba, egun hortan, nazkala jantzita dazkaten kulerek zatarrenak. Bueno. Porque banekin enura zerrengo, baino, pues eso. Eta blokeauta gaunitzan. Hola gaunitzan, en plan, no, laiten, da tipuak, venga, miren, vámonos. Y yo, sí, voy. Danta enseñan hasi hor dantzaiten ozer bai. Blokeauta gaunitzan. Blokeauta. Beituen naizela blokeatzen. Netzai gertatu lako ikan. Hombre, a ver, itxura, arramango zenuen, baina, bueno, puede pasar, Gona bat jantzi aldezu baine? Bai, jarriet. Baina kalea teatzeko? Kalea teatzeko... Ez. Eta jantziko zenuke? Ba, bai, egia esan inbirila mati, gaina batutan odana suelto, lasai, arki, no? Osea... Ba, bai. Ba, eharra da. Aize pixkat hartzen. Gaina ba, kate, kain, aitakin da nerekin diteuna lana, eta beak beti gonakin ibiltzea. Bez? Ez que nire kalagun bat... Eta kiston inbirila mateit. Da kalagun bat getaiarra, aritz aristo, eta gonakin erabili izan ditu, eta boda batea juntzan gona batekin, Bai. bueno, nik uste bodako guapuena zala. Kiston guapo, no? Ni daka lagun bat, Txomin Astigarraga, artista, zauztarra, eta bea, zauzko euskal jaietan, beti gonakin ateatzea. Ba, baina hori horrek ez du, baina urte askuan da, bea ja bere jantzia da, eta guztua ibiltzea. Eta ni uste, a ber, bea ikuste duzu zer ropa jazteun, da gona da lo mejor que puede llevar, modernoa da, Nei bezala, nei lagunak esaten ziren, que rozo el disfraz, batzutan.